Por encima de todo, hemos demostrado que hay una manera de hacer las cosas diferente y que además es una manera de hacer las cosas honrada y justa. Ziur nago, garaipena gure eskuetan dagoela. Egin behar dugun bakarra zera da, maiatzaren 26an hartu gure papeleta, atera etxetik eta botua Euskal Herria Bilduri eman. Hori da egin behar duguna, hori besterik ez. Ustelkeria, agintekeria eta dieten Iruñaren eta Nafarroaren aurrean Euskal Herria Bildurena boto eraginkorrena delako, boto irabazlea delako.